Lehiak eta guztietan beti egoten dira polemikak, eta Euskovisionen aurten boto popularrarekin egonda bebai polemika bat, ez? Urrengo taldeak zer? Unai! A ver, tranquila, eh? No, no, es que nos llamaron otro, o sea, esto no está pagado, ¿sabes? Nengoen esaten, herriko botoa eta antolakuntzaren botoa hor polemika bat egondala. Eta eurek dira, bueno, abestuko duten abestia altxaporrueirek da. Horretik egonda polemika, ez? Honen gallegoak direz, ez? Ai, txalo bero bat eurentzako altxaporrue! Que no le pidas a Unai en mitad del escenario, tía. O sea, bueno, chica. Joder, Toñi. Nos llamaron el otro. A un niño. Sí. Bueno, orain joko u batea porrusaldie. Vuelta bikoa. Entender.